Kaixo, arratsaldean. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri, berotasun honetara. Arratsaldeon eta esan bezala ongi etorri Euskal Herriko Musika Bulego elkarteak musikaren sektorea eta honen parte diren eragileen lana babestu, sustatu eta zabaltzeko beharrari erantzunez bultzatutako ekimen eder honen 7. ediziora. 7. edizioan gauzia? Zelan pasaten da denbora, Harin pasaten da. Dela 7 urte? Bueno, ni oin dela 7 urte, orain baino umeagoa nintzen. Jo, ez dut gogoratzen, claro. Ez dut gogoratzen nintzen. Baina, hola nutxiko, Ez gara horretara etorri. Azten gara zeuda biso filosofaten. Eta denbora juten jaku, baina benetan, hasike aldio, Jontxu. Hori begia. Az gaitezen beraz, baina ezin musika bulegoaren izenean, ekimen hau posible egiten duten guztiei, bide lagun guztiei eskerrak eman gabe hasi. Lagunduko nauzu, bide lagunak aipatuko dugu. Noski baietz. Eta nera, euren laguntza barik hau ezingo litzake posible izango. Ez ginak hemen egongo, hasike esketu bideu, ez? Esketuko, venga ba. Eskerrik asko ba, Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika sailari. Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura sailari. Bizkaiko Foru Aldundiaren kultura sailari. Etxepare Euskal Institutuari. Errenteriko udalari. Laboral kutsari. Sympathy for the Labor taldeari. Eta Lekuona fabrika eder honi. Musika bulegoaren izenean, eskerrik asko, eta txalo hau, zan daitela zuentzat. Eskerrik asko, eta ja, nina bolan sarizak emoteko prest. Berotu inaz? Aziza berotzen? Bai. Bueno, ez da gainera gaurkoa edo zelango sari banaketa, Afrika. Euskal musika panoramako, orokorrean, sari garrantzitsuenak emateko puntuan, gaudelako gaur hemen. Eta ezer baino lehen, hori bai datutxo bat emangurako nuke, eta alaxe delako eta alaxe kontatu digutelako epaimaikidek ere, gure musikagintzaren maila ona. Berresten jarraitzen dugula ziurtatu eta kontatu gura izuegu gaur holtza honetatik. Eta horren adibide dira aurkeztu diren hautagai guztiak. Benetan, zorionak eta segi bide zoragarri horretan. Baina badakizue, sari banaketa zelakoak izaten diren, ez? Kasu honetan, ezin dauz danak saritu, orduan 10 sari eman gauz. 10 bakarri. Ez dut txarto. Emozionatan hau, Bueno, bagozen ba, lehenengo saridunak nortzuk diren, edo nordan, ezagutzera. Benga ba. Bidaia paregabea eraiki du bere lehen diskan. Oso interesgarria da genero desberdinen lanketa eta baita Euskal Herriko eta Kubako doinuen elkarbizitzia. Lan kolektiboa da eta hori ere baloratzekoa dela uste izan du aurtengo epaimaiak. Itxasoa da bide bakarra, disko gaitik saritu gura dugu, ba? Inez, Osinaga, txalo erateraren zat eta saria izpeo eta egi errenteriko alkateak emango dio, datorrela bera bebai.
Ines Osinaga eta anfitrioi lanetan Aizpe Otaegi bertako alkateak emandako saria eta argazkia. Bai. Ines Osinaga, txaloa berarentzat. Ines. Eskerrik asko, Arratsaldeon, esan dit nirea da hitza, ez daki oso ondo zer esan duen. Eskaletan ikusi dut minutu bat daukadala hitz egiteko. Ez zait sobratzen erdia. Lan hau ez da nirea bakarrik, lan hau kolektiboa da, lan hau Aizpa guztiona da, lan hau da Lorearena, Jaimarena, Irinarena, Nailerena, Olatzena, Aize Atxorena, lan hau da lan guztiontan Laidarena, Juleterena, lan kolektibo guztiontan bere aletxoa jarri duen guztiona. Zenik kantatzen dut niri buruz, zuri buruz kantatzeko. Eta feminisme eskeunan, urduri nago, baina esan nahi dut, horrela, jak. Feminisme eskeuna dona digala veritat sobre la seva vida. Eskerrik asko. Sari honen erdia, eskaini nahi diot, nire Heliozko globoa etengabe, Helioz betetzen duen Loreari, nire frikikerietan konplize daukadan Sister in Crime horri, eta beste erdia, eskaini nahi diot, Heliozko globo hori zeruan galdu ez dadin sokarekin lurrera ekartzen dauen Mikeli. Izarok esaten du bakarrik ezin dela, nik zalantzan jarriko dut izarota denak, klaro. Agian bakarrik alda, baina bakarrik ez dugu nahi, eta ez gaude bakarrik, itxaso bide bakarra. Ya que hemen nahuela, ez da? Ya que estás aquí, ¿es? Venga, zeuentzako Ines Osinaga. Eskerrik asko. Entzuten duzu, Bale, Afrika maite zaitut asko, baina eske hau ez da horrela. Jake hemen nagoen kantatzen dut. Eske hau ez da horrela. Nik behin Remedios Zafra irakurri nuen eta hortik aurrera ez dut nire entusiasmoa prostituitzen. Hau ez da horrela. Eske gu industria gara, gu ere bai. Gu ere gara sormen ekintzaileak eta gu kantatzearen kobratu egiten dugu. Baina kontua da, ni minutu batekin ez daukala nahikoa, eta dauzkala beste gauza pila bat hitz egiteko monologoak ez ditu kobratzen. Eta, bueno, asuntoa da, eske desiatzen dengoen dago egiteko. Badakizue, Mujeres en la Industriak egin du asuntoa da, Mujeres en la Industriak, Mujeres en la Industria musikalek egin duela, ez da Pilar, goratzen zara, egin duela estudio bat, eta daude bi arrakala industrian eta espazio publikoa hartzeko garaian. Bata da generoa, alegia, askoz emakume gutxiago gaude plaza hartzen musikaren industrian, izugarrizko industria maskulinizatua da, eta bigarren arrakala da adina. Emakumeok ez dugu estorbatzen balin eta gazteak, promesak, ederrak eta argalagaren bitartean. Eta esan zein diren gazte baten ametsak. Esan zein diren gazte baten ametsak. Asuntoa da, ni gaztean nintzenean neukala ametsa musikari izateko. Eta izan nintzen. Gero neukan ametsa musikari izan, eta nire lanbidea musika izateko, eta izan nintzen. Gero neukan ametsa ama musikari izateko. Eta, bueno, badirudi lortu dudala. Orain daukat amets bat eta da, senyora musikari izatea.
Klaro, asuntua da nik hau joko nuela esan izan balin badu, agian, ez nintzela eskaletan egongo 3 minutu hauekin estra. Monologa ez du kobratzen, esan dizuet. Bueno, eta bide batez, uste dut hemen dagoela, bale. Bueno, bomboak enduko dizuet. Bale, horren jarriko gara pizkan naizago. Ni ben kontatzen duen, nola behin, ukelele batek bizitza salbatu zidan, patatin, patatan, patatin, patatan. Eta kontua da, niri ukelele batek eman zidala. Bueno, bai, eman zidan bidea musikari bezala nire burua berrasmatzeko, eta nire buruari autoridadea emateko, beste gauza batzuk egiteko. Eta iruditzen zait, hori izan dela klabea, senyora musikari bat izatearen ametsa eukitzeko. Aldatzen da zalekoa, guina ere aldatzen da pentsaera, munduan dena aldatzen da, klima aldatzen da, aroz, eta artaldeak zelaiz, dena aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa moranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du nahi, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina, barkaldatu zenak bihar, aldatzen segi ezala, paraje urrunotan gu, aldatu garen bezala. Dena aldatzen da. Aldatzen da. Dena aldatzen da. Zelako artista txarra. Inez Osinaga. Apai. Afri, ikusi zaitut emozionata, hor begira eta... Bai, dana begiraten super
esperimentala izan da, ez? Olan barriza, super... Zuk igual, Inesen triki gabeko faseta hau igual ezen duen ezagutzen, ez da? Inbeste urte kanpoan egin dozu zen ez? Bai, eske pista galdu indotxat, Artista askori. Bueno, Denbora asko pasado kanpuan, da ez da... Lasai egon, gaurko ekitaldiaren helburuetariko bat ere horixe dalako. Gaurko euskal musikagintzari errepaso polita egitea, eta horretarako etorri gara gaurrona. Ba, guazen ba, bigarren sariduna ezagutzera. Bueno, gainera urrengoak ezagutuko dituzu fijo. Hau klasiko batzuk dira. A ber. Euskal Herrian aktiboan geratzen den formazio zaharrenetakoa. Izango da. Eta ibilbide luzeetan bezala, amaikatxo gora bera eta estilo aldaketa izan ditu taldeak. Beti egin dute, eta hori goraipatu eta azpimarratu nahi dugu holtzatik, beti egin duten musika ofizio bihurtzeko apustua. Zaletasunagatik musika egin behar zenuenean, beraiek lanbide bihurtzaren aldarria eraman zuten aurrera. Musikariaren lanbidea hobetuz. Egisa da, eta oraindik bere sorreratik 36 bat urte igaro direnean ere, bere burua gainditzen jarraitzen du talde honek. Eta horren lekuko da Alarma diskoa. Inoiz egin daben metal onena askoren ustez. Euskal Herriko heavy metalaren erreferente izan direlako eta izaten jarraitzen dutelako saritu gura dugu gaur. Zutagar taldea, datozela kideak, eta saria ematera gerturatu daitela Maria Jose Teilleria Gipuzkoako kultura diputatua ere. Hemen txeatoz denak. Eskerrik asko hori, gure eskerrona eta gure postasuna adirazi, sari honen engaitxik. Errekonozimentu bat beti eskertzen da norberak, norberan lan agaitxik errekonozimentua, nik uste mundu guztiak eskertzen da bela. Eta, eskerrak emon euskal kulturan alde lanian diarduen orokorrian, da euskal musikaren alde zehazki, lanian diarduenari. Eta, eskerrik asko musika bulegoari, eta bereziki 35-36 urte guzti hauetan jarraitu gaituztenei, kontzertutera etordienei, gure diskak entzun eta erosi dituztenei, eta gaur egun kontzertutara etortzen hasi dienei, jarraitzen dutenei, Alarma diska entzun erosi dutenei, da aurkezpenetara datozen guztiei, ze sari hau guztiona da. Eskerrik asko da hori. Zorizonak, lagunak. Hauek bai, hauek soberan zautu zen, ez da? Noski, Zutagar, bai, noski. Niz zouleruanaz, baina bizotxa metalerua eta jarkoreta daukote, hori betirako da. Igartzen da bai zure karakterran be bai. Hirugarren saria ibilbide laburragoa duen talde bati eman gura dio musika bulegoak. Eta adi alaxe diolako epaimaiak, bere estenaratze ikusgarriagaitik. Ikusentzunezkoa orokorrean, taldekide bat gehiago balitz bezala, ikuskizunean integratzagaitik. Zuzenekoan eskaintzen duten kemenagaitik, eta gaur egun modaren menpe dauden lanabez estilistikoak erabilarren, erritmo latinoak, autotunea, olako baseak, zinteak eta horrelakoak, nortasunez eta trebeziaz erabiltzagaitik besteak beste, hirugarren saria jasoko du Merina Gris taldeak. Eta saria Iker Barbara musika bulegoa sariak 2023ko epaimaikideak emongo dau. Erdudanok holtzara!
Hemen txeatoz, musika bulegoa sarietako epaimaikide eta Merina Grizuekin. Bueno, gure arten gaude hitz egiten aber nork hitz egingo duen. Ze, klaro, maskara hauek eramateak nortasunak entzen digu, eta gure ahotsa musikaren bidez transmititzen dugu, ez, gure mezua. Eskerrak gutxi gehiago dago izateko, benetako berea da lehenengo diskarekin gainera musika bulegoa saria jaso izana, guretzako erreferente dira serie hauek, gogoratzen naiz oraindik Gorkaren aurpegia, Gorka Urbizuren aurpegia ikusi genuenean, sari batzuetan, eta ostras, pentsatu genuen ea noizbait horregongo garen, edo egia esan ez genuen pentsatu, eta eguna iristen denean oso berezia da. Beraz, mila eskerra aukera honegatik, hasi berriei baita ere horrelako aukerak eta laguntza emateagatik, eta ore bat gaur hemen egongo diren artista guztiekin sari hau elkarbanatzea, así que mila esker. Guretzat, kriston ohorea da hain goiz horrelako sari bat jasotzea, zerua orain diskoan dena utzi dugu, azala utzi dugu, asko galdu dugu, baina batez ere asko irabazi dugu, eta benetan eskertzen dizugu, saiatzen gara gure buruarekin zintzoak izaten, esango genuke orain bagaudela nahiko asebeteta zentzu horretan, orduan honek zapore hobea du horregatik ere bai, eskerrik asko. Eta besterik gabe, eskerrak emane bai airakako jende guztiari, ez dutela ikusten hemendik ezer, baina bueno, horren tortik ongo dira. Iñako, Igor, Txintza, Ezkerra, eta beste guztiei, esker. Zorizonak! Zelako estilua, Gustatzen jate maskarek eta. Flipa bindozu, ez da? Bai. Bueno, hortxe, euren lehenengo diskoarekin, saria. Tira, ekitaldiaren hasieran aipatu dugu guzti honek dudagabe ezingo lukela aurrera egin, ez litzatekela posible izango bide lagunen babesik gabe. Horietariko bada hasieran aipatu dugu Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika saila, eta bere ordezkari etorri zaigu Bingen Zupiria sailburua. Eta bera gonbidatu gura dugu oholtzara bera entzuteko. Aurrera eta txalo hau zuretzat, Zupiria jauna. Alkatea, diputatua, Euskal Herriko Musika Bulegoko adizkideok eta bulegoan elkartuta zaudeten Kultura Life, MIE, musikagileak eta musikari elkartetako ordezkariok, eta baita gaur saria jaso duzuen eta jasoko duzuen guztioi arratsaldeon. Nire eskerrona lehenengo eta behin Laboral Kutxari. Beharrezko iruditzen zait ekitaldi honi lankide kutxatik eskaintzen diozuen babesa eskertzea, kulturak beharrezkoak dituelako babesleak, baita pribatuak ere, eta zuek hor egotea eskertzen dut guztion izenean. Gure artean, urte honen lehenengo hiruhilebetekoan izan diren kultura emanaldietatik, 3 bat musika kontzertu bat izan da. Musikak izan du beraz, gure kultura emanaldietan presentziarik handiena. Ia 2.200 kontzertu izan dira 3 hilabetetan. Eta partaidei begiratu ezkero, kontzertu baino gehiago dira partaideak. 1.600 inguru errepikatuak, jakina. Eta gehienak musika garaikideari lotutakoak. Garrantzitsua izango da, hala uste dut, apiriletik aurrera, udaurretik izango diren hilabeteei begiratzea, 2019ko datuetara bultatzen geren edo ez ikusteko. Espero dut horrela izatea eta danok nahiko genuke udaberria eta uda berreskuratze osoaren garaia izatea. Eskerrak eman nahi dizkizuet musika bulegoko adizkideoi ekitaldi ederra antolatzeagatik kultura egiteko daukazuen bidearen
erakusgarri egoki bada gaurko ekitaldia. Baina ekitalde honetan, eta urtez urte ahalegin hori egiten duzuelako gauza bat azpimarratu nahi dut. Zuen sarietan beti dago ahalegin bat berdintasuna bermatzeko. Gizonen eta emakumeen arteko berdintasun hori bermatzeko ematen dituzuen sarietan. Eta gaurko sarituei ere begiratzea nahikoa da horretaz konturatzeko. Eta espero dut, lehen esan dudan bezala, datozen hilabeteak musika kontzertuz eta emanaldiz betetako garaiak izatea, baina gaur hemen dagoen berdintasuna musikaren arlora eramatea ere nahi nuke. Laizter ikerketa baten emaitzak emango ditugu, musika, emanaldi eta sorkuntzan gizon eta andrazkoen artean dagoen presentzia aztertu dugu. Eta esaldi batera ekarrita, titularra da, ezberdintasuna eta diferentzia izugarria dela. 10 emanalditatik 8 gizonezkoak dira nagusi. Eta musika produkzioari begiratu ezkero, 10 sortzailetatik bat da bere lana produzituta ikusten duen emakumea. Laizter izango dugu datuok elkarrekin aztertzeko eta danon artean zer bultza eta nola bultza erabakitzeko. Amaitu aurretik, jarduera hau eta beste hainbat jarduera posible egiten dituzuen profesional guztiei eskerrona emateko, musikari eta abeslariei jakina, baina baita ere musika aretoei, produkzioaz, muntaketaz, argistatzeaz, soinuak udatzeaz eta beharrezko diren beste eginkizun guztiez arduratzen zareten profesionalei. Gure eskerrona guztioi eta laster arte. Eskerrik asko zure hitzengatik, Zupiria jauna. Eskerrik asko, eta eskerrik asko zure hitzengatik, eta hortxe datuak eman dituenak, edo aurreratu dituenak sailburuak behintzat, horiek itxaroten egongo gara, eta ia hala den, eta pandemiaren aurreko datuetara ere, kopuru aldetik itzultzen bagara. Kopuru aldetik, kalitatea bermatuta dugulako Euskal Herrian. Beraz, eskerrik asko zure hitzengatik. Ke pasa? Jarraituko dugu, edo zer? Baina deskantzuik ez dugu egingo? Deskantzu bat, ero ez? Ez, laugarren saria gazbaz, ez da? Hau besterik ez da egin gainera. Gainera, igual urrengo saria zukaziko duzu? Epaimaikidek esan diguten eta kontatzen? Venga, ba. Dale. Bale. Gainera netxako hobeto. Zau diferentia da, oin datorrena. Ja ba. Bai. Interpretazio historiko bikaina egiten du bere lan bakoitzean. Musika hautaketa zoragarria, biolin sonaten lauretako moldaketa ederrak egin ditu, bereziki, bere azken lanean. Azken lana, ipatu duzula Afrika, kompositore klasikoen lana hartu du Ars Lacrimae diskoan beraien obrak modu virtuoso batean interpretatuz laud barrokoarekin. Epaimaikiden ustez, grabazio bikaina du lan honek. Bai sonoritate zein teknika aldetik ere. Eta igartzen da, ala diote epaimaikidek, igartzen da, Azkarateko elizan grabatuta dagoela diska. Gure laugarren sariduna, aspalditik da Euskal Herritik kanpo oso ezagun. Baina hemen ordea ez du hainbeste jentek ezagutzen, naiz eta bere belaunaldiko interpreterik onenen artean egon Galdakostarra. Horregatik, musika bulegoak 2023ko saria eman gura dio bere azken lanari, ikerlari bezala egin duen lanari eta nazioarteko ibilbide osoari aintzatespena egiteko asmoz. Nor da? Enrique Soliniz. Eta saria Mikel Etxebarriak emongo dutzo Bizkaiko Foru Aldundiko Kulturrekintzako zerbitzu buruak. Aurrera abiai! Beno, mi esker, esango dizuet.
musikari beste bea, eta netzat hemen hori bat dela. Batez be kontuan hartuz, bai hemen Jonek eta esan dutena, diska hontan antzineko musika jotze detela, antzineko musika izen horrekin ez da oso komertziala, baina bueno, batzuei gustatzen zaigu, oraindiken. Eta eskine diot diska hau Mirentxui, nire bikotei, zebilizan hor azkateko lisa horretan demora guztia tomak hau geratzen eta hori ez da lan makala, así que behaintzat, eta mi esker, eta denbora ez galdu garagardo batzuk hartzeko. Hala ere, zurekin aprobetxatu gura dugu Inesekin egin dugu moduan, eta aulki hau desde luego niretzat ez dago jarrita. Hoixe ba, hoixe ba. Guazen ba, Enrique Solin izentzutera.
Ze politxa! Guau! Zelako soinua. Ars, Lakrimae. lakrimae. Zelako politxa, Zago gustu ematen du Eskerrik asko. Soleniz jauna entzutea. Niri hor, Afrika ez dut hain isilik entzun egun ez. Han izkinan egon garenean, lortuko altzuen Enrique Solinizek Afrikaren erritmoa jaiztea. Ba, erlajatu inaz. Bai, ez da. Justo ontsen erlajatu naz. Bueno, ez zaite askorik erlajatu, oraindik badugulako. Ez, bai. Badugulako bidea, beraz, gehiagin lasaitu gabe. Bai. Bueno, Irabazi arte. urrengo sariak, badu garaipenarekin zerikusirik. Badu garaipenarekin zerikusirik. Urrengo sariduna, abila, eta nik badakit asko entzun zaitut kantuan gainera Afrika, eta badakit abila oso abila zarela. Abilanaz. Urrengo tipa, hau bai da abiletan abilena. Bai? Bai, jakin gura duzun orden? Bai, noski. Bueno. A ber. Bai, epaimaiki den ustez, entzun, zalantzarik gabeko garrantzia eta adierazgarritasuna duen musikagilea da bera. Komposizio teknika aurreratu eta araztu duena. Euskadiko Orkestra Sinfonikoak berari egindako enkarguak, Elkano proiektuaren barne, La Victoria Vacía izenekoak, idazkera orkestralaren dominio zoragarria erakusten du. Halaxe dio musika bulegoa sarietako epaimaiak. Horregatik aurtengo musika bulegoa saria eskaini gura diogu Teresa Katalaneri, musika gileari. Nun dau? Hemen diabil, baina lehenengo aurrera bideoa! Ezin izan dugu Orkestra Sinfoniko guztia ekarri eta horretarako bideotxoa, gure artean dugu Teresa bera, horregaitik holtzara gonbidatu gura dugu Mark Barnes baita ere musika bulegoa sarietarako epaimaikideak saria eman diezaion. Mark Barnes beraz, hemen ditabil, eta zelanez holtzara igotzen ari da Teresa Katalan, txalo bat berarentzat. Wow. Arratsaldeon denoi. Me hace una especial ilusión este premio a esta obra que escribí en tiempos de pandemia, en un momento difícil diría de desierto creativo, pero que me ha traído esta alegría que agradezco de corazón. De todas maneras, ni esto, ni este premio, ni la música que yo he podido hacer a lo largo de la vida hubiera sido posible sin mi familia. ¿Estáis por ahí? Gracias. Eskerrik asko, Mark Barnes. Felicidades, Teresa Catalán, por esta maravillosa obra. Me ha gustado muchísimo. Gauza bat, Bai, miedo beraz. ez dakit beste edizioetan zelan izango zen, baina edizioetan ikusten ari naz oso estilo ezberdinak. Saridunen hartan esango duzu. Bai. Bai, dudabarik, denetarik izan dugu, ezta? Barrokoa, klasikoa oroar, popa, elektronikoa, metala, denetarik apur bat. Bai, eta emakumearen presentzia bai, oso nabarmena. Kasu honetan,
Emakume asko dauz. Bai, Geure artean, duda bai. barik, hala ere lehen helburuak esan du, hor desoreka oraindik nabarmena dela, baina Bai, egia baina da, arte. saridunen artean badagoela parekotasun hori, eta zentzu horretan beraz antolakuntzari, bi bazuek, horri kontuan hartzaitik, eta dagokizuenaren aldetik, eskerrik asko, duda barik. Eta orain beste emakume bat, por cierto, orain Bai, irakurtzen abila. hor ikusten ari naz, beste emakume bat saritu gura dugu orain. Bota. Bere talentua, ia 2 hamarkada erakusten dauran musikari zoragarria da urrengoa. Eta horren adibide da bere bakarkako 3. diskoa. Epaimaikidek bera saritu gura dute, bera herriko rock ziligilu sonoroa mutur propiora eraman duen musikaria izateagaitik. Gainera, euskarazko testu iradokitzaile zoragarriak idazteagaitik ere, izateagaitik ere. Bai, berea da esaldi hau adibidez. Zein? Inor begira izan da, ere berdin egin nahi nuke. Ez dut ondo ulertzen, baina bueno. Bai, Emakume bai. indartsua da, estilu originalekoa eta moldaketa oso onak dituena. Bere izena da Miren Narbaiza eta bera da Mise saria Maria Jesus Etxanizek emango dio Laboral Kutxaren izenean. Datozela! Bueno, eskerrik asko, ni txuletiak arri dut espada, zemanek izan oso urduri jarriko nintzala. Bueno, esatea, bakarrikian norbaitek zure lanari denbora apur bat eskaintzea, entzun, eta horri errekonozimendu minimo bat ematea, demasa dala, ez gaude dituta gainera saria jasotzera, eta, bueno, beraz, eskerrik asko. Gure lan egiteko modua da, sasoi azkar hauetan, velozidadeari pixkat saiatzen gara atea jartzen eta patxadaz lan egiten, eta ez da erreza. Baina, egia da gustatzen zaigula, pixka bat artisautzara hurbiltzea, jolasera hurbiltzea, eta gero elkarlana, elkarlanetik ere gustatzen zaigu lan egitea. Uste dut dena konpartituko duzuela, musika dela elkarrekin sortzeko zerbait. Eta, hori, besterik gabe, eta, eskerrak eman ere Joseba Baleztenari, ekoizpen lan izugarria induelako, eta, baitaren erekin proiektu guazin nuenetik, nire ondoan egon diran musikari eta artista guztiei. Eta besterik gabe, hori, jarrai dezagula musika egiten, leku diferentetara bidaiatzen, eta, musikaen industria esatu duten hori, izan dadila gehiago igual musikariena eta ezain beste industriarena, eta eskerrik asko. Zorizonak, Miren! Ze ondo, ez? Zure pozik nau. Pozik guztu zaitut. Ez que oso pozik nau, benetan. Ez que gara hontan, ezagutzen ez nebazan, talde pila bat ezagutzen ari naz, da horrek posten nau. Hori bere bada. Betik hazin berdazo zer bizitzan. Eta hori ere bada, hain justu, ekitaldi honen helburuetariko bat. Ez da kulturaren aberastasuna bultzatu eta sektorearen topagune izatearekin batera, besteak beste, ehungo musika mota guztien sorkuntza sustatu lagundu eta ikusaraztea, ezagutzen ez duen horrentzako ere, zergaitik ez. Bai, eta hori oso importantea da. Guzti hori erakundeak egitea oso importantea da, eta horrezeatik gauzamen, ez? Ondo? Bai, oso ondo. Ondo hau zero. Bai, ez. Venga, aurrera goiaz. Filosofiko gabiz, Bai. Zazpigarren saria eskainiko dugu orain. Epaimaiak bere lana, eta hitzez hitz irakurri behar dut, una bomba explosiva de sensaciones y experimento para los oídos. Bezala deskribatu duen musikariarentzat izango da zazpigarren nau. Unfamiliar Minds diskoa sari gara. Musikari saridunaren nortasun musikal propioa duena. Halaxe, azpimarratu digute. Lan honen moldaketa bakoitzian soinu denek dute bere lekua eta garrantzia. Are gehiago,
Emily Dickinsonen olerkigintza inspirazio iturri izan da. Ez dela gutxi. Ez. Horregatik, aurtengo musika bulegoa saria jasoko du, Elena Setien multiinstrumentista donostiarrak, txalo bero bat berarentzat, eta Sara Pilar Aguilarrek emango dio Sympathy for the Lower taldearen ordezkari. Aurrera, berarentzat. Mi esker musika bulegoari, bigarren aldiz da niretzat, oso pozik nago. Eta gainera, maiatzak 16 zen nire amandriaren urtebetetzea. Orduan egun oso polita gaur. Eta mi esker Xabier Erkiziari, zure lanagatik diskan, Unfamiliar Minds without you wouldn't be unfamiliar minds. Mi esker, eta bain musika pixka bat. So today I woke up and when I looked at the mirror, I saw a new face in my face. And when I said something, I heard a new voice in my voice. And when I touched things, I felt a new touch in my hands. And when I looked at the window, I saw a new window in my window. And when I looked at the sky, I saw a new sky in the sky. And when I looked at the birds, I heard a new song from the birds. New song from the birds. New song from the birds.
Gustariatzu, Ez esan, Nik esango dute, zuke esango duzuna, bale? A ber, zer esango dut. Jo, ze ondo! Holako zo zer esan behar zendu, seguro. Baiz, esango neko, ondarrun esaten daren moruan, gesei, ero demasa, ero. Maravilloso, está, maravilloso. Maravillosuak, ontsen datozenak. Datozen emakumea, kriston energia dekote, bai. Bai, egia da. Ojo, cuidado. Eta ez hori bakarrik. Maravillosuak, edo maravillosak, trikitian, doinu zarrak eta panderoaren indarra belaunaldi berrietara gerturatzen jakin duen taldea delako ondorengoa. Emakumeari bere lekua emanez ari dira, bira arrakastatsua. Eginez gainera, bai Euskal Herrian eta baita musturra tarteaka kanpotik ere sartzen. Eta zuzenekoetan, irudi eta itxurari ere garrantzi handia eman diote, eta horregaitik bereziki saritu nahi du aurtengo epaimaiak. Tradizioa eta musika urbano zein elektronikoa uztartzen jakin dute. Beti ere, gure tradizioari dioten errespetutik. Horregatik, musika bulegoa saria jasoko du. Neomak taldea! Eta saria, trikitiaren munduko beste aurpegi ezagun batek emango dio Neomak taldeari. Agus, Barandiaran, epaimaikidea gure artean dugulako. Aurrera! Bueno, atxalde ondanoi, tokatu zait hemen Zazpiron izenen hitz batzuk esatia. Hasteko eskerrik asko musika bulegoai, baina batez ere eskerrik asko gure lehen disko hontan bidelagun izan diteun Airakako lantalde osoai, Ari Zarregiri eta baita ere Jimbo Paezi, gure bidelagun izatiarren. Atzo justu elkarrezketa baten esan ziguten gaur hemen Trikitixaren 3 belaunaldi edo elkartuko ginala, Kepa, Ines, eta guri jarri ziguten zerrenda hortan, eta uste horrek pixkat hausnartzera ere eraman gaitula, ez? Uste dut duela ja urte batzuk, 10 urtekin, Trikitixa eta panderua hartu eta musika eskolara joaten zian neomita txiki hoiek ez dutela pentsatuko gu gaur hemen egongo ginanik. Trikitixai eta panderoai neomaken esentzia jarri nahi diogu, gure esentzia, guk nahi dugun hori gure moduan kontatu, eta bueno, horretan gabiltza. Afrikak esan du gaur hemen estilo desberdinetako musika asko, musika asko elkartu gehala, biztan da euskal musikan panorama anitza dela eta anitzasun hortan aberatsa, orduan ezerrez, jarraitu dezagun guztiok hortan lanian. Eskerrik asko. Eskerrik asko neskak, maravillosuak sarie. Eskerrik asko dudarik. Bueno, eta jarraian sari berezi bat banatu gura dugu. Dudarik. Euskal Herriko Musika Bulego elkartaren saria. Enbe ohorezko saria. Eta hortxe ikusten ari gara dudabarik, aurtengo ohorezko saria jasoko duena Neomakeko kideak agurtzen. Eta argita garbi kontatuko diogu berari eta berak entzutea nahi dugu epaimaikidek esan dutena bere inguruan. Porque has llevado la Trikitixa a los escenarios más importantes del mundo, desde diferentes países, empezando desde Europa, pasando por Estados Unidos, Argentina, Chile, Brasil o hasta Japón, entre otros. Por haber conseguido que un instrumento tradicional se convierta en un icono de innovación musical y fusión de estilos. En definitiva, por ser un referente de la música vasca, recibe de manos de Amaia Izpizua, representante de Música Bulegoa, el premio de honor ENBE 2023,
Kepa Junkera, txalo erateraren zat. Amaia, hau dudabarik, sari berezia da, urtengo enbe horrezko saria, Kepa, zuretzat. Amaia, musika bulegoen izenean ere, badakigu guretzat, berezia dela saria, usta, konta eguzu. Bueno, esker bereziak Kepari etorri delako onaino. Musika bulegoa sortu zanetik guretzat mugarria izan da sari banaketa hau, eta batez ere sari hau, berezia dalako, ibilbide bat markatzen duelako eta pertsona berezi bat Kepa den bezala. Eta bueno, mugarri honetan 7 edizio pasa dira, eta pentsatzet importantea dela 7. edizioak markatzen duelako pizkat afinkatzeko garaia, sustraiak sortzen ari dira, sari banaketa honetan, eta bueno, epaimaiak gero eta zailago daukate aukerak egiteko. 120 proposamen nahiatu dira guregana, eta horietatik erdia izan da emakumezkoena. Hori aipatu nahi nuen ere, ze, bueno, leheno egiten zan esfortzu bat sariaren erdia emakumezkoei emateko, orain badirudi pizkat sormenaren barruan ere zerbait aldatzen ari dela. Bueno, eskerrak eman nahi nizkiek aldundi guztiei, emandako babesagatik, baina, bueno, sari banaketa berezi honetan, batez ere eskerrak eman nizkizueke zuei musikariei, Inés Osinaga, Zutagar, Merina Gris, Enrique Soliniz, Teresa Catalán, Miren Arbaiza, Elena Setien eta Xabier Erkizia, Neomak eta nola ez Kepa Junkerari, egunero izan duzuen grinagatik, badakigu industria prekario bat dela, eta egunero sormen horri ekiteagatik eskerrak ematia. Eskerrik asko ere Errenteriko udalari leku zoragarri hau eskaintzagatik, ze nik kontzertu asko opa dizkiote eszenatoki honi, eta bueno, edizio asko izan dadila leku zoragarri hauetan. Eskerrik asko. Bueno, zorizona Kepa, eta eskerrik asko danengatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko Kepari, eta eskerrik asko Keparekin etorri dan laguntzaileari, Askotan ez da aipatzen. Bai. Da eskerrik asko berari ere bai, duda hori. Bai. Bueno, eta pizkanaka, hau amaitzen ari da. Amaitzen goiaz. 7. edizio hau bat, baino ez da falta. Bat bakarrik? Bai. Zelan pasatzen dan denbora, ez? Bueno, esaten dute gauza honak harin pasatzen diela, eta hau horietariko pata, gainera, egunerolako neurriko sariak ez dira edo zelan banatzen. Beraz, guk banatu baino, gu baino desente importanteak baten pertsona batek emango du aurtengo musika bulegoaren azken saria, Etxepare saria. Nor, bada Irene Larraza Etxepare Institutuko zuzendariak. Emango baitio nori eta... Banatza sari garela, azken saria banatu behar dugu,
Eta nori aurtengo guretzat? 10. eta azkena utzi dazu esaten zauiak, ensaiatuen dut. 10. eta azkena, Orekatekiz talde zoragarriari! Datozela denak, Irene Larrazarekin batera! Qué bueno. Ondo geratzen den plan. Eskerrik asko. Mila esker. Berezia da, beti ere, sari bat jasotzea nola ez. Gaur bereziki unkitu nauena, esango nuke sariaz gain, pixka bat jendartea izan dela, hain zuzen ere, bueno, 2 hamarkada baino gehiago dara matzagun musikari desente topatu geha hemen, eta bidean momentu askotan ere elkartu izan gera. Gustatu zait, Mirenek erabilitun definizioa artisau izatearena, ez da? Artista baino askotan artisau sentitzen gera, musika egiteaz gain beste hainbat eta hainbat egin behar izaten ditugulako, hontaz bizi ahal izateko. Beraz, eskerrik asko ere, familia guztiari nolabait ere bide hontan, bueno, bide lagun izateagatik, ez da? Etxepareri eskerrik asko, zeren, bueno, bere laguntza gabe guretzat askotan ezinezko litzateke, hainbat eta hainbat herrialdetara jotera. Gure kasuan bereziki da zaila internalizazioa instrumentu beragatik. Ez da erresa txalaparta batekin bidaiatzea. Askotan, gehienetan, pixu arazoak, notak galtzen dira bidean, azkeneko kasua bezala Kanadan, oain Bogotatik etorri berri gera. Gu lasaitzen gera, eszenatokira igo baino lehen material guztia iritsi dela dakigunean, eta hoiz izaten da gure kontzertuetako erronkarik zailena. Eta hortan nola ez, bide lagun askotan, Etxeparekoak ere tokatu izan direlako bidai berean, edo hainbat eta hainbat musika bulegoko, sartu zazuezuek maletan harri hau, sobrepesua zeulako, hola ibiltzen galago. Beraz, eskerrik asko, nola ez, guztiei. Mila esker. Mila esker, zorpean naizelako, errenterin gehalako, eta bertan arte eskola bat ere badugulako, oain arte klaseak ematen izan naiz, une honetar arte, klase pare bat utzi behar izan ditut hemen egoteko, eta hori eskertu behar diet 3 ikasle txikiri, Noa Mara Mairi, 11 urteko etorkizuneko txalaparta dia, eta hoiei eskainen nahi dut, honen zati txiki bat, zorpean nintzen, markatu. Mila esker. Bueno, amezauziela, aprobetxatuz, eta maitzu enberu dagunez, zeo zerre joko zu, ez? Bai. Esatxo batero? Bai. Saiatuko zara. Venga, Orekatekiz. Apai.
Bravo, tío. Hortxe, Oreka Teixa. Wow, tío. Eta perkusioa protagonista eta Michel Duko handiaren albokaren doinupean, hori ere ederra, Michel handia. Tira, eta Orekaren azken saiotxo honekin agurtu behar dugu aurtengo ekitaldia. Bueno, agurtu baino gero arte bat esan behar dizuegu, orain denok elkarrekin hemen atzean gozatzeko mokadutxoa izango dugulako. Baina horren horretik? Argazki bat egin behar dugu, ez? Danon artian, saridunen artian. Beraz, igo mesedez taula gainera aurtengo saridunak, eta saridunekin batera datozela ere sari emaileak ere. Eta beraz, zatozten bitartean, igo holtzara, saridunak, sari emaileak, ez dakitenak zaudeten? Bai, ez pentsateot. Igoenak, ez dakite igual baten bat faltako da. Tira, hortik ikusten mauzu saridunen batere, etorri, eta goazen azken argazkia ateratzera. Hortengo musika bulegoa sarietako 2023ko 7. edizio honetako saridun guztiekin. Eta sari emaileak ere aipatu ditugula, gaurko ekitaldia ezin eskerrak eman gabe hasi. Amaitu hobeto esan da musika bulegoaren izenean, eskerrik asko. Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia, Bizkaiko Foru Aldundia, Etxepare Euskal Institutua. Eta baita eskerrik asko Errenteriko udalari, Sympathy for the Lower taldeari eta zelanez Lekuona fabrikari. Musika bulegoaren izenean, bihotzez eskerrik asko. Eta guk, azken argazki honekin, agur esan behar dizuegu, etorri aurrera lasai, hartu holtza zuena datan. Hortxe saridunak eta aurtengo sari emaileak elkarrekin. Ia, pina pixkat, argazkilariak aginduko du, Hori, ara begiratu, pina pixkat egingo dugu, ez da? Ez que igual holtzan egoteak bildurra ematen dieta, ez daude ohituta, eta... Ohituta ziur baietz, hori badakigu soberan, baina merezitako saria jaso dute gaur. Hortxe ditugu, musika bulegoa saria 2023, zorionak saridun guzti hori eta segi fin, ibilbide derra duzu aurretik eta. Bueno, eta orain, esan dizuegu, azken argazki honekin, agurrez, gero arte esan behar dugulako, gogoratu hor atzean ikusiko duzuen laster, zerbait dugula? Koktela dekogu. Koktela, beraz, bertan ikusiko delakoan, eskerrik asko, etorri zareten guztioi Errenterira, eta hurrena hartara arte. Agur! Eskerrik asko.